Actually, my Basurrupaten is not an incense. Ascotan colorac, imagina tu, egin behar dira. Pasta, piper miñarekin, gustatzen zait. Che carino! Gaur goizean berri on batekin esnatu naiz. Urrengo urtean Brasilien egotea espero dut. Ala bete de sagun bizitza uarte. Ala bete de sagun bizitza uarte. Buh, iatea eta edatea, gustoku dugu. Esordea lan egitea. Dico storia citia. Maitasuna eta amorrua, bizitzeko gatza eta piperra dira. Jendea, arrarroa da. Euskal Herriko olatuak oso ederak dira. Galdu el daiteke bater romakan, per romako kagieten ile bete bater batean. Gorrotu ditut kaioak eta gaizki egotea.